Etxea gazetan, mila behatzirauta hogeita bat. Agiretan, zuzela bidena izarri, horrenkari usteko batenaren iruzten bura. Gasorik abago, zidan Jose Mari, adizide ginean, zairara. Aspaldian, artean hilabetera zidan, guretan nahiko luze, alkari ikusi dira. Barcelonan, gura herria, iberriz, nun aurkituko duen puntu ditu. Ginen duen alkartoko egin, Katalunian izaneko da, bioda. Atzerritik, Donostira ikuritakoan, hogean nengoela, hasierako galdera zuzen dukera. Jose Mari euskaltzaleaken, dugu esan porturako. Bera, nagusi zala, anuai gol, arrakentik, horasearari dugu zomendako jaiak, ospatu galiak dira. Arno bizar, zezkartia, bere ganatzen Aizkide egitea bana. Bestean, euskaltzaleak ereberituaz, era ugaritu eta sendotzea. Haren etorria eta nola. Berriketaldi batean, hauxe zetan. Euskal Esperokoa apainarazi. Gero da, egunkari buruz egin. Urte hartako, igesi saludan, eusko ikaskuntzako ikasteroan, bere abudu hauxe, itainetan, zagertu zuen. Alegia, egunkaria sortzea genezakeana zala, eta ez egin zala ere. Beste behin, berriz, Euskal Aurren ariari berriketaldia gortuaz, aurkai horiek maizago erazo behar gerituela. Euskal Eskolak nun nahi sortu alazilea zela. Eta beste horrelako amaika, izaten zikugun. Jose Mari, adizkide artean, abar erreklabatan. Egun gutxi bako, arezili atuta, euskaltzaleak txerean zabaltzeko ingurutxo apaina gertu. Berak, Zumaiako ayuntamentuan, euskaltzaleak gertu arazizituan primo arreglaren guztadura eroritakoa. Izarri, bere biziluzian lendabizte esandako izarria Zumaiako gaizamo zartoztia. Bazar horrek, ondorengo opalozuak ekarrizkigu. Pozgarriena, bazkide aurrarikia. Ia 2000-tik horregina, bere ala. Ernaitze honek, dutzo horrezki eguna eratzea sortu arri. Gure bizarri, duer baino beroago. Jai hau egitea, bere gainartuzuan. Barrenean zaramakin goriarri berezia, orduan txe inoiz baino biziago. Azalira, Navarra intrukzutzeako bere burua horrekan izkaldutuaz, bide horretatik dutuan, aurrerantzean. Eta bai poesi tontor, galen izala. Mandagora, bat bertean, igoetik. Ara nola, izertzaleak, txurpetzearen, Jose Mari, lagun ditu, zitzaiguna, idazle, izari, eta horrekari agertu zitzaion aberri. El día 1926. Euskera agrikoltxeetara. Hauteskundeak direlatan, hauteskundeak etxe barrun bian ditugu berriz ere. Aurtengo honetan, ondo aspertuak utziko urte gaituen inbeste izatuz, eta zineoki aukerazionek beste euskal gogo lanera makusteko. Ez genuke adierazki nahi, hauteskundeak ere euskal gogoari ereitiko ez diren izan. Gure zaindaritza, erabatera bestera, aukeratzen ditugun gizon horiek biztu arantzun dezazteken beste inor baino egokiago euskera eta euskal gaien etorkizuna. Beste gizon xeek edonor baino egokiago diputatu, alkate eta zinegotziak dagozkieten toki berezietatik euskal garra biziago sortu arantzun dezazteken. Herriko etxe eta diputazioetan bai-baitia eskubide eta gertasun ugaririk euskera dibideak irikitzeko. Herriko etxeetatik euskeraren alde zer egin ote da? 1921 urtean aukeratutako herri zaiak oraintzen dute bere agintaritzaren amaia. Joakiote gure agurrik Bioskor eta Zorion Garzuena. Eusko Araudiaren sortzean gure alkate eta zinegutziek zortza jote. Oieri, gogoratutako asmoa izan baitzan gure askatasun nahiak
araudi horren bidetik zuzentzea. Gaurkoz, askatasun itxaropen laizterkak horik, badigu, norkuka eusko alkate zinegotzi zaio bat. Konziertu ekonomiko dalako horren ere iraultasuna gure ayuntamentu euskaltzaleak saiotu zuten Madriko agintariei bere asarre eta ezaitasuna garbi erakutziak. Bakoitzak jakingo du nor bere urian zintrebe zuzen euren herritarren alde jokatu duten gure alkate eta zinegotzi izan diren horiek. Galdera berezi bat, ordea, urte horien bukaeran, alkate eta zinegotziek zuzendu nahi geniezkeen, alegia, beren alkatetza eta zinegotza amaitzeko gara honetan, euskeraren alde egin dituzten lanak gogoa asertzen ote dieten edo. Ez dugu galdera hauxe aserre antzean egiten. Gehienok, euskerari zorgizkion begirapen eta eskubidea gordeko zituztenakoan modek. Hala guztiz ere, akats eta utxune batzuen itxuskeriak azaldu ditzagun. Ez inortxori min egiteagatik, bai aurrerantzean okerkeri horiek zuzentzagatik.